Euskalgintza Kontseiluak, ELAk eta LABek elkarretaratzea egin dute pasaden astean bertako epaitegi batek kabiak 34 lanposturen deialdia euskara eskakizunagatik baliogabetu izana salatzeko erabaki euskarafoboa dela egotzi dute eta halakoak eteteko eta hizkuntza eskubideak defendatzeko eskatu dute. EH Bilduk duela 2 aste egin zien proposamena EAJari eta PSeri Eusko Jaurlaritzaren eta 3 aldundien 2025ko aurrekontuak modu bateratuan diseinatu eta eztabaidatzeko, baina bi alderdiek uko egin diote oposizioko alderdi nagusiaren eskaintza horri, Peio Txandianok Eusko Legebiltzarreko oposizio buruak aditzera manduenez. Euskal Herrian greban daude autobusetako gidariak. Comisiones Obreras eta UGTek eginiko deialdia bada ere, ELA eta LAB sindikatuei mobilizaziora batzeko askatasuna eman diete beren kidei. Datuen arabera, Bilbo Bus, Bizkaibus eta D-Busen ari da greba gehien nabaritzen. 130ko zerbitzu minimoak ezarri dituzte Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan eta 140koak Nafarroan. Josune Arriaga Martínez euskal presoa baldintzapeko askatasunean geratu da 14 urteko espetxealdiaren ostean etxeratek jakinarazi duenez. Ebazpena espetxe zaintzako epaileak eman du eta horren bestez 2024ko abuztutik 3. graduan zegoen Arriagak ez du Iruñeko kartzelara itzuli beharko. Arratsaldeon deizuela, Sare Herritarrak konferentzia bat gauzatu zuen pasaden larunbatean Donostian. Bertan, Euskal Herrian elkarbizitza garatzeko bidea nola eraiki planteatu zuen Sarek, non salbuespenezko legedia alde batera utzi beharko litzatekeela uste duen. Aurrera egiteko beharrezkoa dugu desberdinen arteko elkarguneak bilatzea. Beste ulertzeko hausnartzea. Guztion sufrimendua ulertu eta aitortzea. Eta helburu horrekin ekinean jarraituko dugu. Hobe gutxi, asko baino. Horrek helburua eta bukaera gertu dagoela esan nahiko lukeelako. Baina behar beste eta azkeneraino, zalantza gabe. Aurrera goaz. Nahi genukena baino geldoago, baina aurrera. Oraindik bide asko egiteko badago ere. Eta hontarako bide lagun nahi eta behar zaituztegu. Afera hau gu guztion erantzukizuna baita. Hendik zauri asko irekita daude, baina saiatu behar gera leku komun horiek bilatzen ez, eta gero leku komun horietatik elkarbizitza hori eraikitzen, memoria hori eraikitzen, ez? A simultaneous challenge is the reintegration of prisoners into society. I have no doubt that this too will be a collaborative project involving civil society, political parties and the Basque government. EAJak tokiko zuzendaritzak eta zuzendaritza orokorra berritzeko barne prozesuaren baitan kanpo oztopoak salatu ditu Andoni Ortuzarrek Euskadiko Burubatzarreko presidenteak. Prozesuak zuenak dira. Alderdikideenak. Mesedez, inori ez utzi kentzen, inori ez utzi zuena den prozesu bat kutsatzen, inori. Hau batzoki barruan osatu behar da eta erabaki behar da, ez kanpoan, batzoki barruan, alderdi barruan.
Euskal Herria Bizirik taldeak ertzaintzak plataformako kide batengan mozal legea aplikatu izan asalatu du. Naiz eta bidean adierazitakoaren arabera, Iturrietan, Araban, proiektu eolikoen aurkako mendi martxa bat antolatzen ari zirela, identifikazio dokumentua ez erakusteagatik aplikatu zion ertzain batek legea. Euskal Herria Bizirik plataformak salatu duenez, ertzaintzak mozal legea aplikatu dio sareko kide bati. Taldearen arabera naizen azaldu duenez, Iturrieta inguruan proiektu eolikoen aurkako mendi martxa bat antolatzen ari zelarik, ertzain batek identifikazioa eskatu zion Euskal Herria Bizirikeko kideari. Honen agiri faltaren ondorioz ertzainak mozal legea aplikatu zion. Taldeak argitaratutako oharrean babesa adierazi diote plataformako kideari. Izan ere, urriaren 29an elkarretaratzea deitu dute Gasteizko Justizia Jauregiaren aurrean. Kideak isunaren aurka aurkeztu duen helegitearen inguruan egingo den epaiketaren egunean hain zuzen. Plataformak salatu duenez, mozal legeak polizia baten testigantza bakar batean oinarrituta zigorra ezartzea ahalbidetzen du. Defentsaren eskubide oro ezertzean utziz, aldez aurretik isunak ez baldin badira ordaintzen. Mozal legea mugimenduak ekonomikoki ito eta agortzea helburu duen politika baten zutabe dela salatu du Euskal Herria Bizirik plataformak. Iruñean, pasaden ostiralean udalak 2025ko aurrekontuen aurreakordioa eman zuen ezagutzera. 287,6 milioi euro bideratuko dira datorren urtean Nafarroako hiriburuko aurrekontutarako, inoiz izandako kopuru handiena bihurtuko delarik. Iruñeko udalaren 2025 urterako aurrekontuen aurreproiektua 287,6 milioi eurora iritsiko da. Hiriak inoiz izan duen kopururik handiena 2007an onetsitako 270 milioiak gaindituko baititu. Errekor zifra horrek gainera 7,7ko igoera dakar, azken kontuekin alderatuta. Aurrekontu horiek eraldatzailetzat eta handinaitzat jotzen ditu udal gobernuko bazkideen aldetik ere. Aurreproiektuaren izaera soziala nabarmendu dute alderdiek. Iruñeko alkateak adierazi duenez, aurrekontuen aurreproiektuak erakusten du udal gobernuaren ekintza politikoa bideratuta dagoela ezaugarri hauek dituen hiri bat bultzatzera. 5 lehentasun hauetan aipatuko nuke lehenengo eta behin hiri proiektuak. Hiri proiektuen artean badaude Sarasate pasealekuaren bezalako erreforma handia hiri proiektua dena dudarik gabe. Bigarrenik etxebizitza plana, gaur egun eta gero eta gehiago gainera dakigulako etxebizitza dela hiritarren kezken artean handiena edo handienaz bada edo handienetako bat. Auzoplana badelako udal gobernuaren lan jarduera hiriaren azken txokoraino eramateko tresna. Gastu soziala, baita ere aipatu nahiko nukeen, badugu honetan asmo irmo bat, hau da, atzean inor gera ez dadin. Hori da guretzat printzipio nagusi bat, eta azkenik elkarbizitza. Orain behin betiko idatzi bat adostu behar da, eta kontuen aldaketei buruz eztabaidatu. Izan ere, gobernutaldeak 2025erako aurrekontuak onartuta eta indarrean izan nahi ditu. Eta horretarako, dagoeneko hasi dira PSN-erekin biltzen, tonu honean adierazi dutenez. Sozialistek baloratu dute aurreproiektua, eta ziurtatu dute beren zuzenketekin osatzen saiatuko direla aurrekontuak, eta negoziazioan zorrotzak izango direla. Eta aurrekontuez gabiltzala aurrekontuen inguruko lurraldeko proposamen zehatza egin die EH Bilduk aldundiei gaur. Peio Otxandiano koalizioko bozeramaileak azaldu duenez, 3 aldun nagusiekin batu dira eta lurralde bakoitzerako proposamen zehatz eta kuantifikatua helarazi diete. Bestalde, deitoratu du Jaurlaritza osatzen duten EAJ eta PSE taldeekin elkarrizketa ez dela oraindik posible izan. Guk horrelakorik ez genuke egingo, hori esan nahi du. Guk ez diogu inoiz aterik isten, EH Bildurekin elkarrizketa saio bat abiatu nahi duen inori. Are gutxiago, ari bagara, tamaina hontako garrantzia politikoa duten gaietaz.
Baina, bestalde egon dira hartu eman politikoak, eta zehazki, 3 herrialdetan, EH Bilduk, bilerak egin ditu 3 diputatu nagusiekin. Eta ariketa bat egin du azkenengo egunetan. Proposamen orokorra, jada ezaguna dena, eta eskutan daukazuen hori, egin dugu deklinatu lurralde bakoitzera, instituzio bakoitzera, eta saiatu gara abiatzen 3 diputatu nagusiekin elkarrizketa saio bat diputazioek aurrekontu proiektua aurkeztu aurretik. Saio horiek egin dira, eta ikusiko dugu horrek ze emango duen. Zehaztu dugu proposamen orokor hori, herrialde bakoitzaren kasurako, eta baita kuantifikatu ere egin dugu horrek ze aurrekontu provizio izango lukeen herrialde bakoitzaren kasurako. Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakaria eta Pedro Sánchez Espainiako presidentea beste behin elkartuko dira datorren azaroaren 6an. Bilera berri honetan, oraindik Euskal Autonomia Erkidegora pasatzeke dauden eskumenen inguruan mintzatuko dira bi agintariak. Donostiako epaitegi batek Kabiako 34 lanposturen deialdia euskara eskakizunagatik baliogabetu izana gogor salatu dute Euskalgintzaren Kontseiluak eta ELA eta LAB sindikatuek erabaki euskarafoboa dela egotzita. Epaitegietatik ezartzen diren oztopuen gainetik neurri ausartak aldarrikatu dituzte. Guretzako solarria da, gainera Kabian kontuan eduki zahar egoitzetako zerbitzua ematen dela, eta bertan erabiltzaile askok eta askok euskera zartatzeko eskubidea gatzen nahi zaiela, ez? Orduan, salatu nahi dugu egoera hau beste behin, eskatzen diogu diputazioari eta Kabiari errekurritu esaten denengo instantziako sententzia hori. 100 pertsona elkartu ziren atzo arratsaldean Donostiako Egia auzoan, kaleko afari solidarioei aldeko babesa erakusteko eta xenofobiaren aurkako deia luzatzeko. Pasaden astean hiriko udalak debekatu egin zion taldeari auzo horretan janaria ematen jarraitzea, segurtasun faltaren argudiopean. Jendetza batu da Donostian udalak Egiako kaleko afari solidarioak debekatu izanaren aurka. Kaleko afari solidarioak kolektiboak kalteberatasun egoeran daudenei eskaintzen dizkien afari solidarioei Donostiako udalak ezarritako betoa salatu dute. Egiatik udaletxera manifestazioa egin dute elkartasunari debekurik ez lelopean, 2000 pertsona baino gehiagok. Egiako Blas Otero plazan abiatu dira fasista kanpora oihukatuz. Aurrera eginez erdialdera kaseko voluntarioek afariak banatzen zituzten iztu eta kalean txaloak jaso dituzte. Halaber, erakundek egoera irregularrean dauden pertsonei aplikatutako arauen aurkako aldarrikapenak egin dituzte. Ximon Aranburu bozeramaileak adirazi duenez, fasismoak eta arrazakeriak Donostialdean izan duten gorakadari eta gizarteko sektore pobretuenen eta jende razializatuen kriminalizazioari erantzuten die manifestazioak. Donostiako udal gobernuak pasaden astean Egiako afari solidarioak debekatzea erabaki zuen sare sozialetan zabaldutako elkarretaratze bati erantzunez. Segurtasunez antolatu zuten eta PPko 3 zenegotzi bertan ziren. Afari solidarioek eta auzoan azken urteotan egineko lapurretek lotura dutela zioten. Astelehen honetan iluntzean eskuinaren beste mobilizazio bat dago deituta toki berean. Bada onartezina iruditu zaio kaleko afari solidarioa kolektiboari. Izan ere behar duenari janaria banatzen dioten voluntarioen bidez egiten den elkartasun ekintza bat besterik ez dela dio. Kalean bizi edo baliabiderik ez dituztenei egunen otordu bat eskaintzen dietela.
Debekoaren aurrean iragan ostegunen egindako bilkuran adierazi zuten otorduak banatzen jarraituko dutela horretarako beste leku bat bilatuta. Elkartasun handia jaso du kaleko afari solidarioen taldeak beste keinuetako bat izan da Kala 33 artista peruarraren irudia Kontxako hondarretan. Gasteizen makroproiektu eolikoen aurkako manifestazioak gauzatu zuten pasaden larun batean. Arabako hainbat kontzeju, gizarte eragile eta sindikatuek deituriko mobilizazioa izan zen eta 5.000 eta 500 herritar inguruk parte hartu zuten antolatzaileen arabera. Larun batean, urriaren 26ean, Arabako hainbat kontzeju, gizarte eragile eta sindikatuk manifestazioa deitu zuten lurraldea mehatxatzen duten energia makroproiektuen aurka. Manifestazioa Gasteizko Bilbo plazatik abiatu da, arratsaldeko 6etan. Antolatzaileen arabera, 5.500 manifestalari izan dira protestan batutakoak. Bertan, Araban, azken hilabeteetan zein urteotan aurkeztu diren hainbat makroproiektuk lurraldea plastiko, plaka, eoliko eta hormigoizko itsaso bihurtu nahi dutela mahaigaineratu dute. Plataformek haien aldetik berriztagarrien aurka ez daudela jakinarazi dute. Halaber, horiek ezartzeko irizpide, plangintza eta aurreikuspen bat egon behar dela aitortu dute. Araba ez dago salgai eta makroproiekturik ez lelopean, biodibertsitatearen degradazio azkarraren ondorioz nekazaritza lurrak, basoak eta larreak galtzen daudela aldarrikatu dute. Eragileen esanetan, landa bizitzaren aldeko apustua egin zuten pertsona asko beren komunitateak uzten ari dira, eta horrek arriskuan jartzen ditu garapen jasangarriko proiektuak. Gauzak horrela, makroproiektuak berehala gelditzea exigitzen dute eragileek, norabide aldaketa Eusko Jaurlaritzari eta Arabako Foru Aldundiari aldarrikatuz. Eragileek energia enpresa handien alde egitea leporatu diete erakundeei, gizarte osoari eragiten dion ingurumen, gizarte eta ekonomia tentsioak sortzen dituen lege esparru bat ezartzen dutela salatuz. Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiak gizon baten aurkako 6 urteko sententzia berretsi du. Zigorra 13 urteko neskato bati sexuerazo egin izanagatik ezarri zioten epaitegiek. Azken egunotan Euskal Herrian gertatutako eraso matxisten aurrean jarrera hauen zabalpena salatu du Itaia antolakunde feministak. Dioenez, eraso matxisten normalizazioak eta diskurtso matxisten edapenak atzera pauso handia suposatzen dute eta egoera horrek kezkatzen dituela esan du Itaiak. Bilbon eskainetako prentsaurrean erakundeko kideek gogorarazi dutenez, eguna joan eta eguna torri eraso matxista berri izaten dute eta nolabait eraso horiek guztiak apurka-apurka normalizatzen joan dira gizartean. Halaber, komunikabideetan eta plataforma digitaletan zabaltzen ari den diskurtso matxista eta horrek jendearengan duen eragin handia seinalatu dituzte. Esate baterako Itaiarentzat emakumeon zapalkuntza ukatzen dute, politika feministak gizonen aurkakoak direla esaten dute eta eraso matxistak atzerritarrek bakarrik ikusten dituztela zabaltzen dute. Hortaz, matxismoaren aurkako borrokan atzera pausoa gertatzen ari dela deitoratu dute eta impunitatea aurka borrokatzaren beharra nabarmendu dute. Aurkako borroka ere apaltzen joan da gizartean. Gai aldatuz, Gernikan azoka berezia ospatu da gaur. Urriko azken astelenean gauzatu ohi da ekimena urtero. Bertan izan da gure berria emaile Xabialo. Urriko azken astelena berezia izaten da hemen Gernikan eta horren erakusle hemen inguruan bildu den jendetza. Goizeko 9:00 ireki ditu ateak azokak eta horrekin batera 251 salbenta postuak. Artizautza produktuak saltzeko 54 postu daude Gernikan, gazta saltzen direnak izango dira ugarienetariko batzuk, 36 jarri dituztelako, 20 salduko da ogia eta beste hainbatetan euskal pastela. Horietaz gain, estia, txakolina, barazkiak eta abar luze bat.
erosteko aukera dago gaur Gernikan, Artekale kalean eta Pasilekun jarri dituzten postuak, baina horietaz gain, herriko beste hainbat puntutan ere, badago zertaz gozatua. Nolakoa zaitugu bizitza bizi. Urriak 28 ditu gaur, urriko azken astelena da eta horren aitzakipean, 100 herritar Gernikara hurbildu dira bertako azokaz gozatzeko. Gure nagusitza, bizitza iten bizi, alikan ondoen, inorez baitakigu bihar zer dagoen. Urten igual izango da 40 urtekoa. Zuzenean beti. Gaur lehenengo aldiz, etortzen naizena. Betik entzun dut, azoka ona dela, eta bueno, aurten animatu egin gara eta etorri egin gara. Bizi guztixen. 3. aldixea da etortzen gerana, bai. Zaritan loak galduz, tamadarikatzen, moda bedeinkatuak, ez digu barkatzen, geuk esan deguz. Ez, Gernikarra nazta, gaurko egun eixen da berezizia gaurutako. Taloa janda, ez dakit. Eta hasi zagarra edaten da, bastan dara. Zuk? Taloa jan eta botea txuren bat erozin. Giro ona, además gaur aldiz, gaur lagundingo dugu, gaur ondo gongo da, seguramente. Ondo paseo, da egunez disfruteo, da bertoko produktu eta erosi eta merkatu Gerniken dagoena gaztelenero, aprobetxa baldu, da jenti etorri deixen ondo pasetan, da disfrutetan. Zonko bidez zaila du, horren panoramak, gehiena falta baitu, gehiena daukanak, bizitzaiten bizi, alikan ondoen, inoiz baitakigu, bihar zer dagoen. Amargarrena. Gaur da lehengo aldia. Ez, laugarrena. Urriko azken astelena festa azoka izaten da hemen Gernikan, eta aukera paregabea izaten ohi da, txakolina, talo atzorizuarekin, edota Idiazabal gazta on bat erosteko. Hemen beti ona. Hemen da azkenean Gernika da izena deko, eta bueno, ondo, beti ondo. Jendea badabil, lehenengo begiratu iten du jendeak, pasa, gero etorriko naiz, bueno, eta beste batzuk erosi ere baita. Bai, nik betik entzun dut ona dela eta espero dut gaur ona izatia. Ona, guretzako urteko garrantzitsuenetariko bat da, orduan galdu ezin dugune. Bueno, jente txu badabil, ez hainbeste igual, baina badau giroa. Nolakoa zaitugu bizitza, guztiok ondo nahitan, zelebre gabiltzan, ez zinegu aurkitu, neurriaren gintza, bizilua gartu du gure nagusitza. Bizitzaiten bizi, alikan ondoen, inorez baitakigu, bihar zer dagoen. Momentu enten txakolinita zagar da, bai lehen etorte ginen zagar ez frutakaz. Estia saltzen dut, bai, ekarri dut 3 estimota, basokoa, aritzana, gero mila lorea, eta gero txilarra. Bueno, guke gure ardi errebainu edaukegu, markina xemen eta inguruetan bazkatzen dabe, ardilatxa buru baltza daukeguz, eta Idiazabal jatorri zendapendun gaztaie itxen dugu. Alikan ondoen, inoriz baitakigu, bihar zer dagoen. Autobusetako gidariek greba eguna dute gaur Euskal Herrian, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek deituriko mobilizazioa da honako hau. LAB eta ELAK grebarekin bat egin ez duten arren, euren kidei bertan parte hartzeko askatasuna eman diete.
Nafarroan ELA sindikatuak agerraldia egin du gaur goizean, 2025ko aurrekontuek zerbitzu minimoen hobekuntza eta hainbat sektoreren hobekuntzak islatu ditzatela aldarrikatzeko. Bertan izan da Irune Rejano. ELAk eduki zehatzak eskatu dizkie aurrekontuak negoziatzen ari diren talde parlamentarioei sektore publikoetako gatazkak konpontzeko. Sindikatuak adierazi duenez, hitzetatik ekintzetara pasatu behar dira alderdiak. Hezkuntza publikoaren aurreko greban EH Bilduk Gero Abaik eta Kontigo Zurekin taldeak mobilizazioen alde egin zuten publikoki eta 2022an parlamentuak aho batez onartu zuen erresidentzietako hitzarmenaren aldeko mozioa. Honen ondorioz azaroaren 7an elkarretaratzean parte hartzeko deia egin duten Nafarroako parlamentuaren aurrean. ELAk egindako prentsaurrekoan eduki zehatzak eskatu dizkie aurrekontuak negoziatzen ari diren talde parlamentarioei sektore publikoetako gatazkak konpontzeko. Sindikatuak alderdiei eskatu die hitzetatik ekintzetara pasatzeko aurrekontuaren negoziazioan. Gehitu dutenez, gaur egun konpondu gabeko hainbat langatazka daude zerbitzu publikoa ematen duten eta Nafarroako gobernuaren ardurapeko sektoretan. Besteak beste, hezkuntza publikoarena, Nafarroako egoitzen lehen hitzarmenaren aldeko borroka, osasunbideko karrera profesionala, ogasuneko produktibitate osagarria, edo desgaitasuneko eta eskuhartze sozialeko hitzarmenak. Langileen eskubideez ari garen honetan, ere azpimarratu nahi dugu baldintzen hobekuntzek zerbitzu publikoa hobetzea dakartela. Gure aldarrikapenak zerbitzu publikoen defentsarako aldarrikapenak dira. Hortaz, ezinbestekoa da alderdi politikoek onartuko dituzten aurrekontuetan langileon aldarrikapenak aintzat hartzea. Honengatik kalera aterako gara. Azaroaren 7an goizeko 9:00 laurden gutxitan, parlamentu parean elkarretaratzea egingo dugu eta sektoreetako langileez gain jendarteare animatu nahi dugu etor dadin. ELAk nabarmendu du langileen baldintzak eta eskubideak hobetzea zerbitzu publikoak hobetzeko lehen urratsa dela. Politika feministen alde egin du ere sindikatuak. Horrez gain, nabarmendu dute ezinbestekoa dela mobilizazioa baldintzak eta zerbitzu publikoak hobetzeko. Eta horregatik biharko hezkuntza publikoko grebarako deia egin du, baita azaroaren 7an egingo duten elkarretaratzean parte hartzeko. Nazioartean Bolieviako presidente ohiak igande honetan atentatu saiakera bat jasan izan azalatu du. Ustezko erasoa Txapare probintziako errepide baten gertatu zen, Morales auto batean bidaiatzen zihoala. Presidente ohiak Luis Arce egun Boliviako presidente denari leporatu dio atentatu saiakera. Arcek akusazio horiek deuseztatu ditu eta ikerketa bat abian ipini dela jakinarazi du. Beraien arteko harremana orain txarra den arren, Arce ekonomia ministro izan zen Moralesen gobernuaren baitan eta alderdi politiko berekoak dira. Iritsi gara amaierara, informazio gehiagorako sartu amaikaren atari digitalean edo kuskusiatu gure sare sozialak. Izaki Gardenak taldearen zauriei miazka bestiarekin agurtuko gara. Arratsalde ona pasa. Zauriei miazka, igaro dut gaua gure eroriko. Aukera jada eginata, orain heldu eskutik.